Betarreko igabe, a ber, Esne beltzakoak malaletxe handia du. Bueno, behar danean bai, baina ez naiz malaletxe handikoa. Nahiko lasaia naiz. Nortzuk dira zure malaletxearen pagaburuak, zure taldekideak? Ez. Nire malaletxearen pagaburuak, igual, etxean gehiago sufritzen duten, ustez. Azkenean etxean buelta asko mateizkiot eta kanta bat egiten detenean zer gauz etxekoak aguantatzen diate eta... Bai. Bakarka taldean zein izan da eskaini duzun saiorik xelebreena? Xelebreena taldean nik uste ez dakit garaioetan 15 urtekin hasi ginean da hor xelebrekeri desente izan zian, ez dakit taldearekin. Zurea ez den zein kantu hartuko zenuke zuretzat? Ne beti gustatu zen zait, zaindu maitu duzun hori super ordori gana. Etzakoa baixulan handi bat. Disko berriko kantu bat gomendatu. Asko daude ez, baina hor bada bat, Montparnassen deitzen dana, Montparnasse. Hor Flor de Tolatxek hartu dula parte eta enitxuen ezagutzen Rafa Sardinan bitartez ezagutu ditut eta nezako izan da izten aurkikuntza. Zein da zure ahotsak gozo iraunarazteko sekretua? Ahotsantzako sekretuik handiena nire ustez da lo ondo egitea eta aldean orduan gehien ez. Beti esate dute hor, esnea, estiakin, da ez. Loin aldan ordu gehiena eta hortxe errekuperatzen da hortxa hoben.